Orain, museoak proposatzen duen bigarren galdera aztertzera goaz. Hau da, Gernika Lumoko bombardaketan eta Espainiako gerrate zibilian gertatutakoa. Denboran zehar bidaia bat egingo dugu eta 1937ko apirilaren 26ra joango gara. Begoñaren etxera sartzera gonbidatzen zaitut eta Gernikako emakume honek bere orduko bizitza ezagutzera emango digu. Eta berarekin batera, egun horretan gertatutakoa bizi ahal izango dugu une batez.